Iepa! Donostian bertxotan aritzea ere gustoko dugu. Eta gaur goizean eskainiko zaio hain justu horri tartea. Punta-puntako 4 bertsolari izango ditugu horretarako hemen, EASO plazan. Unai Gaztelumendirekin gaude, bera da gaurko goiza alaitzea arduratuko den 4 bertsolaritako bat. Kaixo Unai? Kaixo. Bueno, zuzera momentuz, edo gaurkoan, donostiar bakarra. Imaginatzen dut gaur etxean, sekula baino dotoreago ibili beharko zera da. Bueno, ez dakit, sekula baino dotoreago ibili beharko nahi zen, ze gaur lagunak eta maila hondiko dauzkat eta kostako zeben mailara iriste, baina, bueno, nik goguak inago, aldeten ingoet eta pozik. Atzo, zapia, txalekoarekin ere ikusi zintugun, zuzenan zatoz ala etxetik pasatu zera? Etxetik pasana ez, eta atzo gainea txintxo ibili nintzen, abordajeko egunetik noendikan nekea akumulatu badakat eta ordu bitako etxean egon. Hori esan behar nizun, uste eta aurten zortea izan dizula, gaur egun egokia da besteko, iaz ez zintugun horren fresko ikusi. Ba, ez dakit, iaz ez dakit eguntzan, uste eta abordaia eguna edo... Erromeria eguna. Ah, bale. Bai, hor lo gutxin da jazaldu nintzen, bai. Zu nahi eta azken urteetan, zu hemen aste nagusian ja fijo bilakatzen ari zera, ez dakit hori zuretzat plazerra den edo guztiz kontrakoa? Ba, atetikan, deitzen diatenean, esaten dut, erra, horten ere kantatuko, baina gero eguna iristen da, eta esnaten behar, eta ez baina oso pozik, sagore bat, bai. Bueno, Jon, ongi etorri Donostiako aste nagusira. Eskerrik asko. Urretxutik zuzenan hiriburura? Ba, Zumaiatik. Urretxu jaio nintzen, baina gaur Zumaiatik, bai. Aizu, gaurkoan denak Gipuzkoarrak zerat, ez dakit nik horrek pike areagotzen duen. Bueno, baina jefia bizkaitarra jarri digute, Gai jartzailea bizkaitarra da. Ez dakit hori hobea edo okerragoa. Ba, ikusiko dugu. Hori bertzotan nola ezin dian jakin gauzak aurretik, ba, gero ikusiko dugu, baina, bueno, bai, laukote polita gaude gaur. Laukote polita eta zer espero duzu? Bueno, ba, festa giroko saio bat. Eta azken urteetan, ba, Donostin festetan sartu dute bertso egitarau bat, eta dirudienez ba, oso ondo funtzionatzen du, eta beti biltzen da jendea, beti dago giroa, eta orduan ba, hori espero dugu, ba, saio polit bat. Gaur hemen EASO plazan eta ostiralean piratekin, imaginatzen dut, Kaikola flamenka gunean pixka bat aldatu egingo da eszenatokia, baina katxondeo puntu hori ez, mantenduiko da. Bai, azkenian ba, udako bertso saioak horrela izaten dira gehien bat, katxondeoa, humorea, jendea festean dabil, gu ere bai, herri, eta orduan ba, ire hortan gabiltza, eta flamenka gunean ere ba, horrela izango da. Zalantzari gabe, ba, han igual pikante punto extra bat egongo da. Ziur aski bai. Bai, ala behar du, eta, bueno, bai, ba, beti pozik etortzen gara da. Ez dut aztuko mila momentu. Baina lehen mutilak badirela, baina neskak ere bai, eta azten olako neska gaur. Bueno, guk ez dugu behiratzen, no? Izuk esan da, bai, bita bigea gaur, hola tokatu da. Eta, bueno, batez ere laukote politia bersotako, osea, gehia ondo atatzen den. Printzipio zirri bartxu zaude, ez? Pozik zaude kontentemen egoteagatik. Ba, bueno, bai, giro hona dago, ajeik ez daukau, eguardiko 12, bai, egia esan aldarte hona, eta azken urtetan saio politiak atera dira, osea, ia gaur ere. Noiz baitelduko gara, arraun atzerakagoaz. Ondo dago, polita eta berazgarria da, ez? Jaietan bertsolaritzari nolabaiteko pixua ematea. Bueno, bertsolaritzan nik uste urtean zehar badula presentzia Euskal Herrin, kultur munduko jardun bezala, nahiko garrantzitsua dela, eta festetan ere bere lekua izan dezan, nire ustez garrantzitsua da, eta ze esanik ez Donostian, hemen bai bertan eta bai inguruan zaletasun handia dago, eta azken urtetan lortu dugu saioak mantentzea festetan, da nik uste benetan zita politia dela, bai. Ondo, gozatu eta egi guzti gozatzea. Ia, saiatuko geha. Ondo, eskerrik asko. Bona, Laia, prest eztarria berotu eta saio borobil bat egiteko. Bai, eztarria berotu saioan inberko dugu, goizean goize zaude inotuta kantatzea eta, baina, bueno, zeu zeingo dugu, bai. Eguraldi politia tokatu zaizue, eta hori guztia, atzaldeko guzti hori betetzen ari da. Bai, egia esan pozgarria da ikustea jaiaetan eta Donostin batez ere nola betetzen den plaza, jendeak zeharrera hona eukitzen duen,
eta guretzako plazer bada olako egoera batean kantatzea, eta olako eguraldiakin, olako giroakin, eta festa giro batean gozatzeko gogoakin. Aizuzu gaztetxoenetako azera unairekin batera, gainerakoek esperientzia desente dute, ez dakit horrek nolabait kokildu edo bildortzen zaitun. Bueno, nolabait tentsio bat eragin dezake, baina hore bada. Olako bertsolarien kantatzea, orduan poz bezala eta luxu bezala hartzen dugu. Etorri laurok, eta orain ariketa mental bat egingo duzue, hemen gozo-gozo zaudete itzaletan, orain hortxe jarriko dituzue zuen buruan. Publikoko 4 lagun izango zarete, bai? Saioaren erdialde inguruan gaude, eta eguzkiak gogor joten du zuen buruetan. Gazteenek, alaiak eta unaik, alde egin nahi dute. Zaharrenek aldiz, jarraitu, bertsoak entzuten, bai? Hoxe duzu gaia. Ondo doa eta gera gaitezen, gozatu dezagun festa. Zuek duzuen buruko mina eguzkiarena ez da. Zapia ez dute ekarri naiz da izatez naizen pirata. Flamenkaldera joan gaitezen hortarako dago karpa. Nik flamenkara joan nahi nuke, alaiak dion bezala. Ta ustet bertsolai txaleko duna gukin etorriko dela. Zuen joan nahia ahultasuna izango da seguruen. Frankon garaian eguzkiak gogorrago jotzen zuen. Baino gaztek apaintak guapo ibili naia munduan. Zaharrak konplejoi gabe jartzen du periodikua buruan. Baina azkenik baietz geratu maialen makillatuta. Periodikoko tintaren marka laiztez urtuko zaizuta. Pizarrauekin hemen txegeldi bertsolariei begira. Bi bertso ondo daukagu baina ordu bete gehiegi da. Ta zer espero leike maialen gazte hauek ikusita. Gauetan ere eguzkitako antiojua jantzita. Gauetan ondo baino egunez ez dute hainbeste meritu. Hauen neuronek ezin dituzte berso sakonak segitu. Izango nuke bertso saioa gaur entzuteko indarrik. Baldin kantuan, baldin baleude unaita laia bakarrik. Neri berdintzait nahi badezute hemen geratuko gara. Baino gero gurekin etorri kontzertu punkietara. Bertso saioa ikusi behar da, txako lintxo bat edaten. Luzeagoa egiten dau, frigo pietriste bat jaten. Geratu eta ez bela eman alde egiteko pausuak. Ta gogoratu amarterditan elatua eta suak.
Bale unai geratu gaitezen, behin heldu garen ez ona, baina ipini saltxa pixka bat zabaltzazu Don Simona. Lau apaizauen sermoi luzea, aiamaze eskandalu. Aimaia horrek bertsoa azkarrago bota behar balu. Bueno, hau ja ezin da aguantatu, ta utzi ditzagun plantak. Guazen egizko basatiak ta Playmobileko piratak.